Gaztezulo parte hartzea sustatzeko zerbitzua gea, eta herrin beste talde ezberdin asko daude gaztekin gauzak ite dituztenak, adibidez txiribitu edo guaintxe oporretan euskera udarako zerbitzua, eta danon artean pentsatu genuen, nola aurretik auzolan bat garatu genuen, eta auki genuen aukera herriko zona ezberdinak txukuntzeko, gazte talde batek justo horratzen daudenak, eskatu ziguten erreka garbitzea baita ekintza politia izango zala. Orduan antolatu gea, aprobetxatu dugu oporretan euskarazek zeuzken 30 erabiltzaileek, eta gure betiko taldek ja finkok dauzkeula urte guztin zehar, eta behaiekin antolatu dugu ekintza, bakarrik dela errekako zaborrak eta gauzak eta ateatzea, eta gero ja udaletxekin batea udaletxek 11 bat oparituko digu laguntzeagatik, eta holaxe. Behaien gandik sortu da dana, gazten gandik sortu da, eta ekimen honekin gaika. Bueno, egia esan bastante ondo. Plastikok eta hola normala izateala errekak urek ekartze ditulako, eta gero gauza handi bat, baratzek eta nola ingurun dauzken, uralitako txapan bat hola izeke eman da, baina gehien bat garbi ez egon erreka, guk ikusi daunagatik ointza garbie. Garrantzitsua da, hauekin ondo pasatzea, bestela seitxugun agobiatzen hasten die eta lana ez du asko ikitzen. Orduan hemen aprobetxatuz presa hoain behaiek ibili die gaina udaran harrik eta jarriz hoain pixkat bainatu alizateko eta hortxe haide, ja, freskatuz lanakin da eta ja, aprobetxatzea hoain. Bidetik zeuden zabor txikik eta hondik, eta zeuden fregonak eta oik botatzea de lotxagarria da, baina gero gauza txikik ez zeuden asko. Nei adibidez tokatu zait kuboktala jasotzea eta kontenedore hori hauetatzea eta zakar asko zeon, eta nire bintzat harritu dut asko. Ez botatzekoan beste zabor eta pixka zaintzeko. Bestela gaina gero, umek nola hemen ibiltzeian, gero zaborra baldin badago ez da oso garbia ibiltzeko.